2000 eta garren urtea, eh? zan genuen, aldaketa politikoa iritsi zen Iruñeko udalera, Enrique Maiaren ordez, Joseba Ziron izendatu zuten alkate, duela lau hilabete ordea, desaldaketa politikoa legatu da, Zaharrak berri, eskuina gobernuan, Enrique Maiaren eskuetara berriz ere aginte makila, Azken legealdian, Iruñeko alkate eta egun EH Bilduko eleduna, Iruñeko udalean, Joseba Aziron, egun hon eta ongi etorri. Mil esker, egun Orain Horein udalbatzaretoan, alde batean eserita zaude, mm -hmm. zaudete, eh? Bertatik beki ikusten da, Espainiako erregearen irudia, e, lehen arazoak zenituen, e, ongi ikusteko, non kokatu Felipe Zeigarnaren irudia, bat irudi mailak e, toki egokia urkitu dio, lazkenean. Uztai, orain nagoen tokitik ez dut ikusten, buelta oso eman behar diot buruari, eksortizako neska bezala, beraz, ez dut ikusten, eta, eta bueno, nahiagoko nuke noski ikusi behar ez izatea e, primeran ikusten dituzunak, begia horrean dituzulako, Navarra suma taldeko zinegotziak. Ez dira gutxi gainera, e, bost, amar, amaika, amabi, eta amairu, gehiengo osoa lortzeko mugan, hori izanik egungo arrazkian, berriz ere gertu ikusten duzu, eskuina erregimena baztertzea Joseba, eta epe labur batean zuek aldaketaren alderriak berriz botereguneetara itzultzea? Bueno, nik uste, e, uste dugun baino gertuago dagoela. E, momentu honetan egia da, mairu zinegotzi eskuratu zituztela asko da, baina e, egia da ere, botuak e, hartuta, oraindik ere, den legealdian aldaketaren alde apostua egin zuten e, indarrek, botu gehiago izango genituen nabarrasumak atera dituenak baino. Hori ere egia da. Eta kontua da, klaro, pues, e, ia botuen euneko sortzia ordezkaritzari gabe gelditu zela. Alegia arantza diren boto guztiak eta eta Podemos eta izkerda-azkerra. Ez botoiek, galdu ziren boto oiek, galdu, ulertu ordezkaritzari gabe gelditu ziren, eta horrek des, dibujatu du pixka bat zein den errealitatea. Baina beti esan dut eta, eta repikatzen dut aldaketa, aldaketa kalean dago, aldaketa batez ere politikoa baino lehen da soziologikoa, kalean badago ja aldaketa hori, da aldaketa soziologiko bat, eta e, itzuliko da guk uste dugun baino lehen agosi naiz. Aldaketa eta desaldaketa zuretzat ere aldaketa egunerokoan eritxiko zen, ez da? Lasaiago zara horre. Bai, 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 beti esaten dugu, ez, politikoki hau gorra izan dela eta batez ere, pues bueno, pues nik uste, eh, ongi egindako lan baten ondorioa etzela izan behar eh, oposiziora joatea. Gero, noski, plano pertsonalean, bazko zezeden bora gehiago dugu, eta, eta bizi gara, pues, pues lasaiago. Baina, bueno, baina lanean gaude, lanean aritu gara udan, proiektu pilo bate ditugu, eta gure asmoa da, noski, oposizio gogorra, leiala, baina gogorra ere egitea eta hortan ari gara. Politikan, e, bete-betean sarturik urteotan, ikasgaletatik at egon zara, orain e, aginte ardurarik e, ez duzula, ikastolan e, apur batean lanean hasi zara, ordu batzu batzuk behintzat. Bai, bai, bai. Hori gainera nire erabakia izan zen, nik planteatu nion partiduari, nahi nituela nire klase, do klase batzuk behintzat e, barreskuratu etzen posible, noski, baina orain pensatzen pentsatzen dut baietz, e, aldela eta ongi uztartzen ari naiz e, bi gauzak. Itzuli naiz arteko nire klaseak ematera, itzuli naiz ikastolara, nire habitat naturalera eta hortan egunero egunero bi klase ematen ditut, saiatzen naiz e, ongi ematen ez dut bat ere sentsazio arrarorik e, izan klasean berriro sartzean. Ikasleak pizka bat leengo egunean harrituta, e, baina gero baita ere pensatzen dut normaltasunez hartu nautela eta pentsatzen dut gainera oso osasungarria dela e, nik hartutako erabakia balegia e, politikan askotan e, oinak e, lurretatik eta urruntzen dira nik lau urte ikastolatik kanpo ikaste ikusten dituen gogorrak baina 8 urte gehiagizela. horregatik orain bi e, jarduerak uztartzen ditut oso songi gainera Oso e, maiatzean, hautezkundeak izan ziren, ekainean kargu hartzeak gero San Ferminak korren ondoren udako paralisia eta orain bai legealdia martxan jartzen ari da ala ematen du Udalean, orain arte eginiko bozketetan, e, behin baino gehiagotan, Navarra Suma galtzaile, ezpeitu gehiengo osoa, esan dugun bezalaxe, oposizioaren amalau botoak Gehiago dira, Navarra Sumaren udal politikaldatzeko aukerarik e, izanen da, malau boto horietarik, mm. e, beste modu batera galdetuta. Gobernatu daiteke oposiziotik? Ez ezin da gobernatu oposiziotik, baina gauza asko egin daitezke oposiziotik batez ere e, oposizio eraikitzaile bat planteatzen duzunean, ez? E, un, un, guk orain planteatu ditugu hain bat gauza, adibidez, ba mugikortasun ordenantza gure lana e, izan zen, edo adibidez e, argalene egin diren orain e, egin diren derriboak eta baitere gure proposamena izan zen, berriro ere proposatzen ari gara gauzak, orain apostu etxen zea egoera eta E, arautzaiko, claro, eske nahi duzunean eta gehiengo bat dagoenean, ze gehiengo eskertiar komilen artean bat badago gertatzen dena da horretarako ere zuk jarrera eraikitzaile bat izan behar duzu eta hortik dator adibidez ba bueno ba hiru aste hauetan Enrique Maia galdu dituela bere botazio guztiak eta oposizioak berriz e, irabazi baina eske gogorarazi behar dut orain dela 4 urte UPN oposizioan egiten ari zena zen hitzegin orain e, eh, sansat, e, eh, e, sansaturnino ez, eh, bateratasunaren privilegio pasa eta gero, gogoratzen duzue, eh, Armando Kuenkaren kamiseta, Spidermanen kamiseta, eta mesak, eta eta jantziak, eta Hortara dedikatu zen urteetan. Eraiki beharrean hortara dedikatu. Hori ez da gure naia. Guk noski kontrola ezarriko diogula e, gobernuari, udal gobernuari, baina baita ere gure proposamenak eramango ditugu eta zaiatuko gara ateratzen. Momentuz guztiak atera ditugu. Naiz eta e, kontrola ezarri eta proposamenak egin e, gehiengo osoa e, ez dauka Navarra suma, baina benetako boteregunea bai aginte exekutiboa dauka, ez da? Bai. E, udal aginte talde aren inguruan egoten da benetako agintea eta naiz eta oposizioak 14 boto izan eguneroko martxa eta dakizu, ezta? Bai, eh, hor egunereko bai. bileretan egoten da. Alkateak, alkate izateagatik hartzen ditu erabaki pilo bat egunero eta sinatzen ditu paperak eta erabaki esekutiboak ditu egunero egunero. Baina gero nikuste badago idatzi gabeko idatzi gabeko arau bat, ezta? Hori da a bat, hombre. Segun eta zen bat ez ze gauzatan edo gauza oso, oso importanteak direnean, mugikortasuna, adibidez bilatu behar dela konsensua. Eta noski, alkateak gutxiengo batetan egonik ezin duela bere borondatea ezarri. Danik adibide bat jarriko dut, adibidez, em, zea memoria historikoaren arira, nik bere garaian proposatu nuen eh, askatasun plaza, konderrodez eh, konde no kendu genuenean, zerapio esparza plaza deitzea. Eta nire prerrogatiba zen. Hori zen nire eskumena eta ala eta guztiz ere plenoak beste gauza bat esan zuen, azketasun plaza nahiago zuela, eta ni isildu eta hori onartu nuen. Ez nik hori da izaera demokratiko eta hori da, fin, egin behar dena. Orain behin eta berriro, maia jauna esaten ari da eta egiten ari da kontrakoa. Ez naiz eta gutxien goan dagoela jakin, eta naiz eta e, osoko bilkuraren gehiengoak ezpreski, esan adibidez pio amabigarrenarekin jarraitu nahi duela zeuden planekin berak kontrakoa egin behar duela esaten du. Horrek adirazten duena da beste gauza batzuen e, artean, ba hori ez, agintekeria, ez, e, ari gara e, egun hauetan, eta gizaera demokratiko nahiko eskasa. Enrique Maiaren Udalgobernuak udal gobernuak alde bakartasunez jokatzen duela, hori xe leporatu diozue, ez zue bakarrik, e, baita PSN ere? Bai, bai, baina ez garbi mm, dago. Mm, nik uste, Enrique Maia e, izaera behar bada hurbiletik e, ur urbiletik nik beti ezaten dut irabazten duela, ze bueno, elkarrizketa normal bat eraman daiteke dako berarekin, eta baina gero izaera politikoa du nahiko guztiz bestelakoa. Eta aurreko lau urteetan, aurreko legealdian adibidez, eraku, erakutsi zuen ze zailtasunak dituen akordioetara iristeko eta demostratu zuen adibidez aurrekontuekin. Ez zuen aprobatu aurrekontu bakar bat ere. Bakar bakarrik zoerekin e, eh, adostea nahikoa izango zuen eta ez zuen eh, lortu. Eta legealdi honetan bide beretik doa, ez da kapasa. Gizon hau ez da kapasa akordioetara iristeko bera bezala pentsatzen ez dutenekin. Eta hor, tik izan behar ditu zailtasun eta ostopo oso oso, oso ondia. Oposizioan hiru talde zaudete, e, zuek eta e, geroa baik e, harreman onak dituzue, eskutik hartuta izan zarete pasaden legealdian, zera harreman daukazu pesen alderdiarekin, oroin oposizioa konpartitzen duzue, sozialistek eutxiko diote oposizioan gogorraritzeari, edo berriz ere regimenaren makulu izateko tentazioa izanen dute zure ustez? Nik uste tentazioa beti e, izan behar dutela. E, oso gertu daude, ezin dugu ahaztu, e, nundik e, gato zen, eta ezin dugu ahaztu, momentu honetan, Enrique Maia baldin bada e, iruneko alkatea dela, PSN-eren erabaki batengatik haiek e, en, boskatu zuten haien e, burua, eta beraz e, aldaketarekin jarraitzeko edozein posibilitate bati e, uko egin zioten. Eta hori ezin dugu aztu. Gaudela, gauden bezala, pezeneren erabaki oker e, baten batengatik. Egia da ere, ba, bueno, ba, pasaden legealdian gauza askotan gainera akordioetara iristeko posibilitatea izan genuela, eta orain gure obligazioa eta gure beharra, gure, takin dola esan, gure lana dekin datorren bat da saiatzea alik eta geien eskuinaren politiken alternatibak bilatzera, eta hortarako BSN ere beharrezkoa da izen propio batekin jarrituko dugu aurrera, e, amaia izku. Mm -hmm. Pasaden astelenean hasi eta bukatu zen amaika amairu sumarioko epaiketa, eta ja, jakina den bezala talde terroristako kide izatea leporatu diete <coughs> auzipetuei amaia izkori eta beste berroita lagunei, Horren ondorioz, amaia izko, ke, ezinen du jarraitu, zinegotzi izaten iruñean, Maialkateak egunotan adierazi du egu, izko bezalako talde terrorista bateko kide batek ezin duela zinegotzi izan e, EH bildu etikari gabeko taldea dela e, Zer, iruditzen zaizkizu adierazpen hauek? Bueno, pues eh, maiaren naotik ezin dugu besterik <coughs> en espero ez, edo zein kasutan ere nik e, esan nahi dudana eta esan behar dudana da lehenengo tabein amaia izko e, itzal haundiko e, abokatua dela, bere lanean e, defendatutako persona asko eta asko e, gero erakutsi da guztiz e, errugabeak zirela, eta hori da azken finan e, abokatu batek egin behar duen e, lana bere, berak defendatzen dituen pertsona horiek ahalik eta hobekien defendatu. Eta hori besterik ez du egin. Hori besterik ez du egin. Hori da e, horrela. Hortik aurrera, <coughs> ja dago politika, eta politikan, politikan batak egusa gertatzen den. auzitegi nazionalak sortu zuen guztia eta da edo kakotzen artean izeneko e, teoria ura eta momentu honetan ba, egin nahi dutena da kriminalizatu abokatuak. Orain kalean eta ez daude ja e, komandukideak komanduki eta olakoak eta orduan ba, bueno, ba, baiten erabaki dute abokatuen kontra jo behar zutela. Eta berrogeita zazpi pertsona hauei planteatu zaie e, disjuntiba bat. Eta disjuntiba horrek esaten zuena zen A, e, errugabe zarela amaika edo amairu urteetara urteetarako bialiko zaitut gartzelara, edo B e, mm, erruduna zarela esan eta orduan kalean utziko zaitu. Eta hori txantaia da. Eta ez da kasualitatea berrogeita zazpitik, berrogeita zazpik hartu dutela e, erabaki e, bera. Baina mundu guztiak daki e, berroita zazpi pertsona hauek guztiz errugabeak direla, eta bestelako lanak egin dituztela e, hori besterik ez. Azken hastiotatik, e, datorren beste gai bat, e, urrengo hastean, irailaren hogeita zean eginen da, mankomunitateko lehendakari lendakari berria utatzeko bai. batzarra eta, eta bozketa E, mankomunitatearen, presidentearen aukerak eta zehari garela Iruzur antidemokratikoa, horixe em, leporatu diozue Enrique Maia alkateari zargatik, zinegotzien ordezkapena atzeratzea gatik, mm -hmm. ezta? E, Jakina den bezala, e, Itziar Gomez eta Elma Seisek, Nafarroko gobernuan, konseliarik argua kartzeko joan zirenetik, alkateak e, zuen e, zoiko bilkurareik deitu, ordezkoak izendatzeko, ezta? Eta hortxe presioa egiten aritu zen, Iruñarriko mankomunitateko batzarra lehenbailen egiteko, bai. oreka guztiak apurtzeko, eta UPN-eko nabarrasumako kide bat jartzeko presidentzea. Claro, mankomunitatean e, zemakiak nahiko estuak daudelako. Eta argi dago, ba, bi izpairu boska gora bera, independienten boska eh, kontutan hartuta, ba, eraman dezakela lehendakaritza alde batera edo bestera eh, joatera. Alde horretatik, eta Elma Saiz eta, eta Itziar eh, Gomezen, eh, ba hori ez, kargu ustea, E, ezagutu genuenean berareala eskatu genuen soiko e, e, osoko bilkura ba berriak izendatzeko konturatu ginelako ze gertatu altzen. eta enrique maia jauna hasiera hasieratik ba hori ez ba ba pizka bat baloia kanpora bota zituen ikusiko dugu vamos a ver eta denbora pasatzen uzten e, egonda aberdia bitartean claro mankomunitatetik, konbokatzen zen, deitzen zen, asamblea da, behar bezala, hogeita zazpi, duneko hogeita zinegotziak, behar bezala izandat, izendatuak e, izan gabe. Hori noski dela iruzurra, iruzurra demokratikoa, eta horrela, gainera, jarraitu zuen, horrela jarraitu zuen, oposizio guztiak esan zion arte. Eta guztiok, esan zen genionean, konbokatu behar zuela eta bapatean eman zion alako, ez E, e, eraso demokratikoa eta orduan e, konbokatu behar, e, behar izan du. Baina hasiera batetan hori zen bere naia. Eta ez izan inolako zalantzarik ahal baldin badu amaia izkoren kasuarekin berdin jokatuko duela. Hau da, haiek badakite e, zinegotzi guztiek bere kargua behar bezala hartzen dutela oso posibilitate gutxi dituztela lendakaritza eskuratzeko eta orduan saiatzen ari dere ari dira zeharkako bideetatik eta e, lortzen eta ahal baldin badute egingo dute. Iruineko udalaren e, eh, ordenantza berria plazaratu du eh, bueno, udalagintaritza bueno, udal berriak zure aginte aldiko eh, proiektu izarra izan zen horixe eta gogoratu dezagun Enrique Maia Iruineko alkateak Aste artean, e, iturrama auzoan bisitaldia egin zuen, egun da berroita amar bizilagunekin egon zen, pio ma bigarren autobideaz e, solasean aritu zen, eta pasaren legealdien, zate baterako, berritu zen etorbidea, autoaren tokiak ke, kendu zirela, hori seipatu zuten, bizikletari toki gehiago emanez, e, Aipatu zuen autoentzako aparkalekuak berriro ipiniko zirela. Bai. Zer iritzi bueno. duzu, berriz ere aldaketak izanen dira Iruineko pioma behigarrenaren etorbidean? Bueno, nik uste honetaz e, eh, asko irakurri dugu, ta jendeak e, eh, oso ongi ezagutzen du oro har e, eh, gai hau, edo bintzate interesa duenak badaki, zin izan den eh, bilakaera. Pio amabigarrenean guk egin izan genuen izan zen eh, Europa osoan, eta esango nuke mundu osoan, egiten ari dena, ez? Mugikortasun jasangarriari e, bidea bidea egin. Kotxeari protagonismoa kendu eta e, oinezkoari, txirrendulari eta garraio publikoari mm, Ba hori ez, e, lehentasuna e, emanez. Zer gertatzen da, hasiera batetan e, upn eta eta Enrique Maiak hain zuzen ere, esan zuen ura e, katastrofea izan behartzela. Hori, hor ataskoak egongo zirela, eta vamos, eta gero konprobatu zen bere ez ez. hori eske hori objektiboki konprobatu daiteke. Eta teknikoek esandakoa bete zen. Hor etzegoela etzela izan behar e, arazorik. Orduan diskurtsoa e, desbideratu zuten. Eta desbideratu zuten alegia esatera E, ba, bueno, ba, bertako komertzioa, merkatariak, bertan bera geldituko zela, eta ez dakizer. Bueno, Enrique Maia esan zuen bere garaian, hori dena pio amabigarrena osoa desegin bertzela, hori esan zuen urrian, urriak amazazpi. Esan zuen, hau lotxagarria da, hau dena desegin beharko dugu eta berriro egin. Amar, hilabete beranduago, zer esaten du orain. Orain esaten duena da, bueno, e, piboteak pivoteak kendu, por pivoteak haiek izan ziren jarri zituzten lehenengoak, horre, zea, rotxapea, rajizten den estazioko aldapa horretan, Eta horik enduz, eto, eta berrogeita bost kotxe gehiago sartu, hau da, parkalekuak berrogeita zazpi kotxe entzat dena soluzionatua. Hau da, Enrique Maiak orain ja esaten du ez dela dena zuntzitu behar, eta gainera, bertako merkataritzak duen dituen arazoak soluzionatu behar ditu berrogeita zazpi kotxe sartuz. Kilometro eta erdi duen etorbide batetan. Horrek adirazten duena oso garbi da, Pio 22ren inguruan dagoen eztabaida baino haratago zein den Enrique Maia eta e, UPN garai batetan e, orain e, eskuineko tripartitoak duten politika ulertzeko modua. Bueno, Enrique Maiak egin dituen bestelako adierazpen batzuk ere gogorakarri nahiko nituzke Iruñeko aurreskoletan euskarazko eskaintza eh gehiegi dagoela esan zuen e, bataz batez ere 0 eta 3 urte arteko aurren e, ikasturtearen hasiera ofizialean duela hiru aste eskaz, ezta? E, hello egun senti aurreskolan esan zituen zer iruditzen Claro, e baina ezke hortan e, ka oraingoa gehiegi ge, e, ge, -ge, -ge iruditzen saiola hortan segurazki sinistu al diogu. Ez gehiegi -ge iruditzen saizkiola dauden e, e, euskarazko plazak. Gartatzen dena da, gogoratu behar dugu, bera alkate zelarik eskaintzen zuela euneko amarra, benetako eskaera euneko hogeita marra zenean. Beraz, urtero urtero, biztanleriaren euneko hogeia gelditzen zela plazarik gabe. Guk egin genituen aldaketak erakutsi dute zerbait, ez egokitu dugula eskaintza eta eskaera. Eta orain, e, Euskarazko plaza gehiago daude, baina erderaz, erderazko e, modeloetan matrikulatu nahi duen bakar bat ere ez dela gelditzen plazari gabe eta orduan denborarekin horrek arrazoia e, eman digu. Enrique Maiak esaten ez duena da, ze egoeratan utzi zituen berak aurrezkolak. Urtero urtero milioi erdiko euro sartu behar izan ditugu behar bezala egokitzeko aurrezkolak eta e, eta legea. Da, hori da, esaten ez duena. Esaten ez duena da, proiektu pedagogiko hori gabe, zeudela. Esaten ez duena da, privatizatzen ari zirela zerbitzuak eta bar, eta bar. Beraz, Enrique Maiarin ikuste sobratzen zaizkio Euskarazko plaza guztiak eta arderazkoak berra dere. Alkatetza utzi duzenetik, esan eh, duzu, kilol gehiago praktikatzeko gara <coughs> daukazula. Ba? E, bai, batez ere eh, aizkoran ibiltzen zara, ez da? Haize, e, egurra, haize. egurra banatzen bereziki kritika egiten egon zara, eh, ordu erdi honetan, proiektuak ere plazaratu dituzue, batez ere hiru ardatz, bi minutu besterik ez ditugu, beraz, e, eh, hogeita segundotan, iru ardatz aipatu dituzue, etxe bizitza batetik, klimaldaketa eta berdintasuna. Etxe bizitzari dagokionez utzi diren etxe bizitzei zergak igotzea erabaki du edo erabakitzeko mm -hmm. asmoa dauka Mailaren gobernuak, ezta? Etxe bizitzaz zer da proposatzen duzuena 20 segundotan? Hombre, ba proposatzen duguna da eh noski makroproiektoak eh baino ikuste lan handia egin behar dela lara, lara, e, iriaren barruan ez etxe bizitza huts pilo bat e, daudelako eta beraz ahaztu makor proiektuak eta ahaztu baita ere lususko etxe bizitzak eregitzeko proiektuak eta pizka bat e, zentratu horretan, ez? Utsik dauden e, hoietan eta batez ere haien kalitatea hobetuz guk egin genuen bezala zen. Zuen legealdian bestelako ardatz bat zutabe nagusi bat berdintasuna. Bai, eta haiek hartutako lehenengo erabakiak justu-justu horren justu, kontra joan ziren bi aspektutan denbora baldin badut bata e, deuseztu zuten e, teknikariak e, konbukatzeko konbokatzeko deialdia oposaketa eta gainera sanfarminetan joera lotxagarri izan zuten berdintasuna den inguruan e, ukatuz eta izkutatuz eraso sexistak. Oso ongi, berriz ere hitz egiteko parada izanen dugu Azken legealdian, Iruñeko alkate eta egun EH Bilduko eleduna, Iruñeko udalean. Joseba Ziron, mi esker, eta nahi duzun arte? Pues mila esker zuei eta badakizuen, zuen, nahi duzun arte zuek deitu eta etorriko naiz. Arte jonikoa, dorikoa eta korintoarra. Eta korintoarra, oso gui, aio eta ongi zan. Metrópoli Euskal Herria y